Ikusi! Apa, arratsaldeon. Madrilako bitxartela, mesede? 4.400. Baina gu ikasle txartela daukagu, orduan merkeago izan behar da. 1.500. Vale. Vale, eskerrik asko. Ba, Madrilako txartel bat emango jazu? 4.400. Baina aurrekoak merkeago. Hau da. Argi dago hau berriz ez zaidala gertatuko. Entzun da nuen bai, garrantzitsua zela informazioaz hortikan ibiltzea, baina ez nuen uste hori bideietarako garrantzitsua zenik. Dena den, gauza hauek bero bat dagoenean egin behar direnez, banoa informazio bilatzea.
ikusten duzue, esana eta gina. Gazten informazio bulego batetara etortzea erabaki du. Hau dut beteka da. Harrigarria da hemen dagoen informazio pila. Haizu, hemen dagoen informazioa benetan ona da, Haizu, baina importatuko litzaizuke bulegon informazioa modu batean edo argitzea? Noskiz ez, ezarri noski. Ontsa esalduko dizudan. Ea, ez dakiz zer gehiago dagoen edo? Bai, asko dagoen. Begira, hemen informazio asko iruditzen bazaizu dauela, laster ipiniko dizut egunea. Alde batetik, gazti diez dekienak errekurtso gutxi hau mugitzeko. Eta haure diez mugitzen diezenak gehiago. Informazioa danetirarik dago. Alde batetik, badekozu gizartea eta osasuna. Hor marginazioa, drogak eta horrelako informazioa lor dezakezu hemen. Dekozu ere, bidaiak egiteko nora jo eta ze aukera dekozuz interesgarriak zuretzako. Beste alde batetik, hezkuntza. Ze estudiak nahi duzu egin, ze ikasketak, unibertsitatera, horre informazio guztia deko hemen bilduta. Asmoak asko, baina seguru eta argi ez. Baita, astealdia, nola bete. Zure hobiak, ero ikastaro bereziak, akanpaketak, eta horrela. Aizu, eta bidaiei buruz, zeo zer badukazue? Begira. Oin, atara dute Eusko Jaurlaritzakuek gia bat, eta da aterpeak eta albergeak. Da oso interesgarriak holan guretzako, gaztientzako. Aldezakezu ezagutu Euskal Herria osua, albergez alberge. Joanez, da oso aukera aparteko da hau zure lagunekin joateko. Begira, bidei buruz beste zerbait izango dizut. Neguan nahi bozu aprobetxatu eskiatzera joatea, agentziak prestatzen dituzte bidei merkiek. Aste santuen nahi baduzu egin, mendire, horlako bidaiak atxerrire, aukera dituzu. Eta udan ere bai. Osea, aukera nahiko zabala dekozu. Viaje bat? Bidai merkeago bat, ez dakit, ikastetxe batetan ikasten ari bazara, igual ikastaro bidai bat edo lortzeko, joeten zara, ez dakit, viajes Ekuador edo lako leku batetara, eta han azaltzen dizkizute aukera guztizia. Adibidez, Deustuko Unibertsitatean paneletan epintzin hau ofertak, ez? Gero beste bidaiak nahi bozu egin atxerrira, badauz agentziak, adibidez Tibera, eta han emango dizute nahi duzun informazioa. Tibeko informazio hori interesgarria dirudi, Igual, bueltazko bat emango. Zen horako ikastora izango litzak, ez? Ez dakit, hori... adibidez artei buruz, ez dakit beka bat eskatu edo zein lekutan, edo ez dela ez dakit hemen bertan. Bakoitzaren herria. Eta ikastaroari buruz zeo zer badukazu hemen? Honelako bulegoetan biltzen da informazio guztia zure astealdia nola bete. Nahi baduzu egin ikastaro larrua lantzeko, ero zeramika, ero margotzeko, gainera elkartzen za, zure moduko interesetzen zaien beste lagunekin eta harremanetan jartzen za. Eta ikasketak egiteko, ge unibertsitatera joan eta sekulako paloa da, Badauzkatzue laguntzak? Hemen biltzen da ere informazio guztia. Adibidez, hemen dekaz argitapen batzuk, unibertsitatera sartzeko gida liburuak eta profesio berriak bebai. Badau informazioa nahi duzuna. Eta informazio guzti hauen bilduma bat, liburutxo baten batean edo ateatzen da, edo loar ditek ez oso horrekoa? Bai. Eusko Jaurlaritzak da erakundeak ateratzen dabe holako ze liburuak, argitalpenak. Zer egin dezake izenaz. Da honek urtero urtetzen diez. Eta hemen agertzen da informazio guztia. Euskal Herrian ze aukera dituzun egiteko, bai kultura arloan, kirol arloan, eta bai atxerrian
auzolandegiak, ero hizkuntzak ikasteko eta horrelakoak. Danetari. Bai. Ba, ni daukaten txartel baia kadukata. Ba, gauzak erosterakoan edo, merkeagoa eten dizuna. Da txartel bat, bai Galizian eta sortu dana, gaztei merkeagoak emoteko, dendetan eta erosteko aukera gehiago. Hau interesgarria dirudi, Aizu, fotokopia batzuk aterako dizkiazu, mesedez? Fotokopiarik ez dituzu behar, eraman horiek eta hau ebe bai. Eskerrik asko. Beste bat arte. Bai, hurrengo arte. Jo, ongo ez da. Informazio, bai, egon badago. Dena den obulertzeko, oraingoan sailkatu ingo ditut multzoka. Hemen beka jarriko ditut, bidaiak hemen ikastaroak. Dena den, hau lehengoan izan banu, nik ez nituzke ez 4.900 pesta horiek inola ere ordainduko. Bai, eta zera ere. Fauché, je suis fauché, mais je ne sais plus d'où vient le bonheur. Foutu, je suis foutu, foutu de tous les jeux. Mira, lehenko gunean, nintzen informazio bulego batetara eta zera santziaten. Zuekin bideiatzea askozaz merkeagoa dela, hori zergaitik da? Bueno, nosotros efectivamente tenemos tarifas reducidas. Bai, horrela da. 30 urte baino gutxiago duten ikasle eta 26 baino gutxiago duten gazteentzako mota guztietako bidaietan eskaintza merkeagoak ditugu. Eta ez bidaietan bakarrik, hoteletan edo edozein egonlekuetan baita. Zergatik hau? Ministerio de Asuntos Sociales delakoaren menpean gaudelako, eta honek erresten digu agentzi, bidai eta garraio entrepresekin konbenio berezi batzuk izatea. Bai, baina hori bakarri taldeka bidaiatzen duzunean da, ez? No siempre es para grupo también hacemos... Ez da beti taldeka izan behar, bakarka ere joan zintezke. Eta honetara,ko ere badago eskaintza bat. Nazioarteko ikasle edota nazioarteko gazte karnetak izatea hain zuzen. Karnet hauekin museoetan, bidaietan eta atzerrian dauden edozein ekintza edo erakunde ofizialetan prezio merkeago eta abantaiak izan ditzakezu. Gazte txartel hau eskuratzeko 26 urte baino gutxiago izan behar dituzu. Ordea, ikasle karneterako 30 baino gehiago ez izatea da bete behar den baldintza. Guk hemen egiten ditugu eta zure nortasun agiriaren fotokopia batekin, argazki bat eta ikasten zauden ikastetxearen agiri batekin nahikoa da, hau ikasle karnetarako. Baina ni adibidez nire klaseko bestekideekin baldin banator kurtso bukaran zer eskaintzen didazue bidaiatzeko? Bueno, nosotros tenemos un programa... Guk nazio mailan eta atzerrirako bidai programa bat daukagu, eta hau da eskaintzen duguna. Dena dela, zuen gustokoa ez baldin bada, zuen plana azaltzen diguzue eta horren araberan guk propuesta berri bat egingo dizuegu. Presentáis un proyecto de viaje y nosotros, de acuerdo con él, os presentamos un presupuesto y si os interesa, os organizamos ese viaje. Bai, guzti hauek bidaia dira, baina horretaz aparte badaukazu zer eskaintzeko? Tenemos cursos de idiomas en el extranjero. Bai, atzerriko hizkuntzak ikasteko aukera ere badaukagu. Inglaterra, Alemania, Frantzia edo Italian hain zuzen. Bai urte osoa zein udan bereziki, eta benetan nahiko prezio honean. Honekin batera, seguru bat ere egiten dugu, ez beharren bat gratuko balitz nolabaiteko babesa izateko. Beno ba, mila esker emandako informazio guztiagatik. Agur! La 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 la, la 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 la, la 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 la. La la
je ne sais plus d'où vient le bonheur. Tabani, je suis Tabani, dans ce monde, chacun à son tour. Joli Lumina Quenda, voir d'autres pays, d'autres continents. Joli Lumita Rudi, au-delà des océans, au-delà des îles. Ene, munduko tiporik listoena naiz. Momentutxo batean, pira zenbat informazio lortu dudan. Informazioz blain nago. Dena den, zindagizuetan gauz bat, badakizu zein den. Urrengoan etxetik irteterakoan, informazio guzti hau eramango dut. Zer deritzozue? Zer nahi duzu jakin? Aizu, egia da hemen azaltzen den informazio guztia hemen lor dezakadala? Bai, egia, sartu. Zeri buruz nahi duzu? Bueno, beitu, lehenengo jente atortzen denean, fitza bat betearazten diegu. Hori, zure datuekin, izena, abizenak, helbidea eta, bueno, hemen agertzen den guztia. Bai. Bueno, eta zuke zeri buruzko informazio nahi duzu edo? Egiz informazio daukazu zuek? Bueno, pizka bat denetarik. Badakizu, Novia Salcedo dela pizka bat gazteen orientazio edo laguntza moduko erakunde bat, erakunde pribatu bat, bai? Eta orduan, bueno, batez ere gure lana zuzentzen dugu hezkuntza mailan edo. Batez ere, BUP edo kouko ikasketak bukatu eta jenteak, ez dakit, egin nahi dituen ikasketak, pizka bat, ez dakit, zuzendu edo hori, batez ere hori da gure lana. Orduan, ez dakit, alde batetik badaukagu bekak eta masterrak egiteko bai atzerrian edo baita Euskal Herrian edo Espainia mailan, ez dakit, zentruak edo ikastetxeak eta baita master horiek egiteko bekak eta beste laguntzak. Bai, guzti hori ongi dago, baina gazteago direnentzat badago informazio horik hemen? Badaude auzolandegiak, bai Euskal Herrian eta baita atzerrian ere. Eta hizkuntza ikastaroak ere badaude, oso interesgarriak izaten dira. Bai Espainia mailan, kanpamentu moduan antolatuta, eta baita atzerrian, Inglaterran edo Estatu Batuetan ere. Eta UPkoentzat badaukazue eskintzaren bat, adibidez? Oso aukera ona dago kou atzerrian egiteko. Alemanian, Frantzian, Estatu Batuetan, horretarako oso nota onak behar dira, eta hizkuntza maila ona. Ondo ezagutu behar da hizkuntza. Aizu, baina auzolandegien gaia nahi asko interesatzen zait. Sakonduk ezen nuke mesedez pixka bat? Auzolandegi ez gain, badaude nekazal lanak egiteko posibilitatea. Oso interesgarriak izaten dira, batez ere udan egitekoak dira. Eta, horrezaz gain badaude baita ere oper, entzunda daukazu, ezagutzen duzu, ezta? Baina noski, zu mutila izanik, ez dakit, zailagoa izango litzateke horretara joan ahal izatea. Baina, badaude mutilentzat ere, ez dakit, oper egiteko posibilitateak. Uste dut, Estatu Batuetan badaudela eta baita Bahamasen ere. Eta hori ondo egongo litzateke. Eta guztia gauen gain, badago zer gehiola udaretan egiteko eta? Badago Kampamerika deitzen den proiektu bat edo, eta hori izaten da Britaniako umeen begirale bezala lana. Eta horre viajea ordaintzen dizute Londresetik Estatu Batuetara. Eta geroan, begiraleen lana egiten duzu normalean. Gero badago baita ere, ez dakit, igual ez aizu interesatzen, baina borondatezko lanak deitzen direnak. Eta hori zer da? Hori da batez ere Inglaterran egiten da batez ere, eta da, ez dakit, jente bereziarekin lan egiteko, ez dakit, jente nagusiekin edo ume normalak ez diren umeekin edo lan egiteko, begirale bezala baita ere. Eta informazio guzti hau biltzeko, ez dakit, Euskaren bat edo zuek egin? Hainbat gauza ditugu. Adibidez hau urtero publikatzen dugu, Buenas Pistas deitzen da,
Eta, bueno, hemen pizka bat lehen komentatu dugun guztiari buruzko informazioa daukazu. Adibidez, oper, udan hizkuntzak ikasteko kanpamentuak, eta baita ere oporrak pasatzeko alojamentuak eta etxeak, eta hemen dituzu. Hau urtero publikatzen dugu. Eta gero badaude, naiz eta zuri zuzendua ez egon, kursos de posgrado edo masterrak egiteko posibilidadea atzerrian. Baina, bueno, gero hilabetero publikazio bat. Hau hilabetero publikatzen dugu. Eta, bueno, hau da daukagun guztia. Gero beste alde batetik interesgarria ere litzateke jakitea, Euskal Herriko udaletxe batzuekin ere harremanak ditugula, eta astero bidaltzen diegu, informatzen ditugu baita ere bekei buruzko informazio, guk lortu dugun informazio guztia, sariak edo lehiaketak edo dauden ikastaroak eta. Zintzu dira ezakitagoek, batez ere jendeak jakiteko? Udaletxeak esan nahi duzu, adibidez badaukagu, Bilboko udaletxearekin harreman zuzena daukagu, gero baita ere Gasteizko udaletxearekin, Tolosa, Donostiako udaletxearekin ere, Laudioko udaletxearekin, eta badira beste batzuk. Gero baita ere Euskal Herriko Unibertsitatearekin ere badaukagu harremana, eta beste ikastetxe batzuekin ere. Eta horiek eskatzen digute guri, konbenio bat edo daukagu eurekin, eta guk hori astero bidaltzen diegu informazioa. Orduan, honea etortzea ez da beharrezkoa, Ez da beharrezkoa. Joan zaitezke zuzenean, zure herriko udaletxera, eta normalean izango duzu informazioa. Aizu, duda txiki bat argitu beharko zenidake. Nobia Salcedoren izen hori nondik atera duzu? Pedro Nobia Salcedo, bilbotar famatua izan zen, 19. mendeko pertsonaje famatua, idazlea, baita politikoa ere, Bilboko alkatea eta Bizkaiko batzar nagusietako kidea izan zen. Eta euskal kulturagaitik arduratuta egon zen, eta idazlan batzuk ere egin zituen, hiztegi bat ere egin zuen, euskarari buruzko hiztegi bat ere egin zuen, eta horregaitik hartu dugu izen hori. Bere omenez edo. Hemen ordenadoreak ditugu, eta artxibo horietan dauden fitxa guztiak hemen sartuta ditugu, base de datos hauetan. Eta gero hemen daukagu liburutegia, konsultak egiteko eta, denetarik bizka. Badakizu zer, hemen informazio pilo dagoela, Bai. Papertza honetan daukazu gure zerbitzu guztien bilduma bat. Eskerrik asko. Beste bat arte. Gero arte, agur. Gaur egun guztia bulegoz bulego ibili naizenez, agian zera pentsatuko zenuten. Informazio lortzeko modu bakarra hori dela eta gaizki zabiltzate, Ze, kalean mugimendu alternatiboak hortxe daude eta fuerte dabiltzate jotzen gainea, Fasina direla, irrati librea direla, eta bestalde, gaztetxearen movida, danok ezagutzen dugu, baina ez dakit, nik uste datorren astean itzeingo dugula horri buruz, agian gaztetxe batetara joango gara bueltaska bat ematera. Dena den, denbora gainera errotzen zaigunez, goazen programarekin aurrera. Jode, zongi pasatzen duten batzuk, Goaz besterik gabe Gazte Berriarekin. Lehenengoz, gogoratuko duzue lehengo astean Jonek jasandako zaplasta da, gaixoa osatuko otea litu ezurrak. Dena den, hementxe nagoni bere papera betetzeko asmotan, berak bezain ongi ez dut uste egingo dudanik, baina, tira, dena izan dadila ikusi kasegatik. Eta orain, Euskadiko albergeri buruzko hainbat notizi. Euskal Jaurlaritzaren gazte zuzendaritzak, informazio difusio eta pilaketa kanpaina bati ekin dio. Informazio hau Aterpe udaleku mendi, Aterpe eta antzekoeri dagokiolarik. Plan guzti hau, etxe Euskal Herrian
izenarekin ezagutuko dugularik. Zerbitzu honek gainera bere esku aterpetxerekin telefono koordinaketa sistema bat dauka, eta honen bitartez, eskaintza eta eskaera ezberdinak ezagutu daitezke instalazio tipo honi buruz behintzat. Telefonoa 444-644 da. 444 Bizkaiatik kanpo deitzen baduzuen noski. Portugaleteko Gazte Informazio Zentroak iaz 5.000 kontsulta baino gehiago argitu zituen. Nerbioiko ezkerraldean dauden Gazte Informazio Zentroetatik Portugaletekoa izan da onarpen handiena lortu duena gaztediaren aldetik. Datu hau informazio folleto batean jaso daiteke. 3 Gazte Informazio Zentroek eginikoa Barakaldo, Sestao eta Portugaletekoak hain zuzen. Zentro honetako arduradun den Cristina Palaziosen hitzetan, eginkizun hauekin bilatzen duguna zera da, gure zentroen erakusketa sagonago bat, infraerabiliak direlaren imaginarekin behin betiko hausteko asmoz. Zentro honek, Portugaletekoak, irikita daraman denboran, 3 urte, kontsulta kopuru gorakarra jasan behar izan du. Kontsulta hauetan, jendeak batez ere datu bankura joduelarik. Hainbat salatialdiari buruzkoak, irakaskuntzari buruzkoak, gizarte bizitzari eta abar luze bat. Kontsulta kopuru gorakorra mantendu denez, gazten interesa nahiko garbi manifestatzen dela esan beharrik ez dago. Eta orain, goazen ikastaroen berriak ikustera. Oraingoz, Gipuzkoan bertan geratuko gara. Azkoitiara goazantza argitzeko asmoz. Hastein zuzen. Bertan, sumintzazko ikastaro bat montatu dute. Interesatuek, Beket, Etxeaitz edo Gaztetxean bertan apunta zaitezte. Eta goaz Bilabonara. Bertan, ikastaro berriak kulturetxean, zenbait ikastaro antolantu direlarik. Dantza, tangoa, balsa, foxa eta roka, sakigintza, larrugintza, argazkia eta keramika. Informaziorako, 944-691-6 telefonora dezakezue. Ze, patinete polita, Ba hor daukazuen patinete zerri honek, guri arazo bat baino gehiago ekarri dizkigu. Bera, Jon Gixara joan ondaukagun ospitalean gaixua. Bueno, eta tipo hain jatorra da, bakizu ez esan digun? Ba, zuei oparitzea. Bira, zei deia. Ba, oparituko dizugu. Lortu nahi duzuela? Oso erraz. Gutun batzu bidali behar dizkigu zue. Nora? Bueno, gero esango dizugu. Kontenidua oso zehatza delarik. Gure programari buruzko ideiak eta ze eritzi dauzkatzuen honi buruz. Bidali ona. Ze, polita da, Ze, eskuratuko zenukete gustora, Ba, bira, egin behar duzutena da Otsailak 8 ustedet, bai, Otsailak 8 programa ikusi eta bertan zozketatuko dugu. Ni besterik gabe, bueno, ustedet banoala, baina, bueno, lehen da bizi, bai, urrengo programako geratuko gea. Ni uste gaina gaztetxe batetara ni joala. Bueno, banoa! Bai, baina oraingo honetan ongi informatua nagoela uste du.